Negu honetan ez duzu etxean berogailurik piztu. Gazteak sarri etxetik, joan nahiean gabiltza, hogeta laurekin noa, eman nien aiei hitza. Soldata bat baneukala, hori zen lehen baldintza. Soldata bai, baina zeinen eskasa eta murritza. Oskailu utz etxe hotza, eta horren etxe itxa. Amaren etxetik kanpo zein gogorra den bizitza. Amaren etxetik kanpo zein gogorra den bizitza. Oskailurik ez gainera, labadora behar jaso, 3 aste daramatza, sarritan egin dut paso. Hotzaz gainera etxean, ditut 11 arazo. Behar bada etxetik goiz, atera nintzen akaso. Etxera bueltatuko naiz, pentsatu dut gaurta atzo. Zuek gabezi naiz bizi, aitatxo eta amatxo. Zuek gabezi naiz bizi, aitatxo eta amatxo.